Badakitzu urtean da zela eskontza baino dibortzio gehiago? Bai, normala da. Bai? Hombre, igen izan, bai. Hombre, udaran denbo asko batea pasata geho, konklusio gorratazetuk. Urte duziko neunik 32? Claro. Igerri egan dek. Ez que udan gauza gertatzen dira, Konturatu zaren, Reflexionaz. Dices, ui, bueltatu nahi dut honetara. Hori bai dela lotzagarri, tio. Relación abierta, hori zer da. Pareja bat eukida gero nahi deunien beste batekin jolastu. Honi da tontakeria bat. Ez da hainbeste monogamiarekin bukatzea, sino que beste modeluak kaleratzea. Eta normalizatzen, naturalizatzea. Hirugarren abiatu erdezue relazion. Bai, arke ez. Batek geneko lanak eta gehiago jarri zen guandika. Zea, gerituko, no, palillo baino korro. Ez, lan tokitan asko gertatzen da. Karo, hor du pila bat elkarrekin, azkenien, txisparen bat sortzen bada... Nik ez. Taka kompañeroik nik. Nik baroz baina ez. Nik eukire kompañeros asko. Danak izonezkuek eukitxote da. Baina inokin ez dut eukin fantasia sexualik. Zego egin, laneko egin ez, porque lania se abenaje zuen una más fea que el culo de un mono. A ber, guandikan entzuniko izuen, bizi balin badia. Bueno, Bizi, tupa. bai. Nik uste dut oso aberaskorra dela bikote baten sexu bizitzarentzat, beste pertsonekin sexua izatea. Bai, nire ustez ere, baina hori hitzekin behar da. Noski. Baina eske gaina zer da poner los cuernos, osea, ulertzen duena jende honek da... Sexua. Supongo, no? Beste pertsona batega sexua izatea. Jekusten oire ulertzen dutela. Hori da poner los cuernos. Nik ez dut horrela ulertzen, ez da, Baina enteatzen ez baldiman minin aldiok? Nekez? Hortzeok, minen noiz izeok. Indagon o esan dagon? Esan dagon? Orduan, ez esan? Oain azaldu ju hemen gauzek. Oiola, egi. Asunto mine baldin ba? Xili! Claro.